socorrista! Coño, Markel Irizar! Epa, kaixo, zelan? Ondo. Zela bazuek? Ni hementxe etorri naiz, turran atzetik, azkenean naiz iritsi zuek ikustera hemen pauen, bihar espero peiragude zeno zuek ikustea, baina hementxe, zuen atzetik, zeiten duzu hementxe, karrera honetan hor? Ondo, gitzu, poda guretzako normalian turrian etxetik gertu edaten gaien irisa, eta guretzat isa etxien egotea moan da ez, eta egun berezi bat izango peiragudezekoa, azkenean euskal zaliek engo delako, lagunak, familia, eta beti horrek zirrara berezi bat ikin dugu. Eta nola sentitzen da, herri txiki bateko txantxiku bat, karrera universal batetan? Azkenean bat inikin da, ezta? Azkenean bai ni bentzat zehatzen naiz bizitzako arlo ezberdinetan betikoa o betiko izaera hori mantentzen, ezta? Eta hemen beho azkenean nire zorionez, nire ofizio bihurtuot, eta zorioneko pertsonat sentiken naiz, da bai da, jente ospetsu ezagun edo telebizioan agertzen da jentia da, kasu honetan nire jarra Alberto izan da, Alberto Contador, aurretik handiz legeukio eta Armstrong kantxelara, baina gero gertutasunean oso jente gertuko da, eta egiz esan bat geixo, eta gure arazuak egiten du, gure gauzak kontekin du, gure afizioa, gure ilusioa, gure tristurak, eta beste pertsona erosin mogon, ez da? Hor esatezu afizioa ofizio, baina suposatete bai ofizio puntu hori buzua edo zuen kasuan maiota jarri eta disfrutatzen dezute bidean dauden parajeetatik eta. Bai, egiz esan nik atzo eta fanitzen ikusten leku batzuko lagoz kriston politia oso kirolzalea naiz, eta oso furgoneta mobilzalea, eta ikusten leku batzuk jendia pirauakin, da holako guztiak, eta esaten egunen baten ona etorriko ga igual umiakin eta emaztiakin, eta egiz esan oso zalean ez holako guztetan, eta zoritxarrez oin hori zinuten, da nik uste, kirol bizitza bukatzen denean holako lekuten nengo naiz, ezta? Apuntatuak dituzu hor listan, ez? Zaiatzen ez, dauz puntu batzuk, txirrindularitzak ez duzko muten aukera turismo itxeko, baina bai jakitzeko nun merezia guen egotea edo eso, nora merezia guen ez, eta adibidez, aurreko baten Suizan loin geben, aventurro honetan, eta alaitzein emazti izaten honetan, alaitz Suizia buelta biga, eta Suizan dagoet viaje bat buruan, eta hori seguru ingotela, seguru. Olako karrera bat eta gero, suposatzen gozia aukiko zutela ez, idi bat jateko moduko gozia, o nola zaintzen dezute alimentazioa? Bai, egiz esan oso nekatuta zeuzenean, askotan igual, hainbeste goza ez teukiten ez, baina askotan adibiz, turrontan igual, gehien sensazioa egarri zen, iau autobusea eta eran da ondiok ezela asetzen ez. Egiz esan gaur egunean txirrindularitza profesionalian nik uste dut eguneko egunak taldeanak eukukula sukaldarixea, gure kasuan Kim da, Dinamarkako sukaldari bizi da nabea gurekin, eta egiz esan gozaba, egoizian bakila bakoitzan ohitura zentzu dian, gaina sukaldari oso nahi izatez aparte, kristun humoriago, beti rifarra batekin esnatzen da, eta, egiz esan ni beti zatizat, ez? Ni oso zonda erudeten ez behakin, da ni zatizat, sukaldari eukitzea dara, txirrindularitzatik, azken urtietan alatu india lehen ez genuki joan bai, eta horrek egiz esan laguntzen da, ikiosku, tapa bukaran ikiosku, mueslixa, abena apur bat, eukindu frutia esatikuta, papaya apur bat, meloia, sandia, gero batzuk igual gazixa behar dagoenantzako bokadi batzu behikin dau, apur bat segun zela iristezan bai, ez? Igual gozo gogoa baino batzutan gazixa nahi oso, eta egiz esan zorioneko ezengak jau. Eta bestelako goze hori, errepidean zoazela eta jendearen animoak asatzen ditun goze hori, nola? Bai, egiz esan, azken urtietan, da askotan komentatu izan duz, dako sensazioa turrak urtetik urtera haundixo izaten dela, orduan da jente gixo bat hor, eta oin, bai galtzuk egiten arrazo bat kameran kontuekin, eta ez telefonon kontuekin, ez? Jentia selfiek eta hasten da, eta ez da konturatzen distantziak eta ez da kontrolaiken, da askotan oso gertu eten dira eta arriskutsua. Mendiko etapatan ezin beste, azkenean gu poliki goea, eta errazenatzea, baina laua dien etapatan bai, eta askotan beldurre mundu dago ikustezunen umiak, eta askotan ikustu gurasu eta oso atentu argazki bat eta atzea, eta igual ez da atentu umiak eustea, ez? Eta horrek egiz esan nahi beldurre muteoz, nereatik nik igual, erortzen manez, igual lepuzte apurtuko telako, eske ume bat harrapoten mot, da gauzat nahi bentzat beldurre mutoztena eta ardura esente mutoztena. Eta errepidean azken aldian ebai nahiko diana bilakatzen ari gara txirrindulariak, zein berdegu, segurtasun, Bai, ikusi, gauzat importantiena esango dut, eta nik uste dut, hau, importantien hauxe. Importantiena kaskua, azteko. Nik uste dut kaskua, behin erorita, bizitza salbo aldotzun elementu, momentu honetan, segurtasuneko dakun elementu garrantzitsuena ziur kaskua. Baina beste bat, ni beti izatutena, eta igual, kotxe munduan esaten dena seguridad pasiba, da, istripua
ekiditza, eta istripu ekiditzeko oso moan dau, erropa oso argixek eruetea edo argixe eruetea. Ni oitunez ja argi bat eruetan bizikletan, eta oin argixestakoten egunetan da kasko ezbenen eukiko moan. Ez nez ja seguro sentiten. Eta orduan oin egixesan, oin jara urte eta erdi azeko ginen argixen kontuekin, eta oin asko ikusten dira eta populara bilakatzen. Eta nik uste dut lehenengo nik uste dut garrantzitsuna da istripu ekiditzea, posible alde bat, eta orduan erropa asko ikusten dira erropa argixekin, fluorrakin ibiltzea eta kotxiek ikusi izatea, argi dago arauak errespetatzea, ze askotan txirrindulariak ez du arauak ondo errespetatu, semafora saltatu izan gara, eta apurak gure errua, eta nik beti izateot, ni zegatzen ez autokritikoa apur bat izaten, eta nik errespetu norbaiti eskatzeko lehenengo nipea errespeta eta arauak. Orduan apur bat da konbibentzia da, eta errespeta miga bat abestiai, eta guk inbi arauak errespetau, koloretak erropi eruan, argixe eruan, kasko eruan, marka gure hori eta autuekin behona errespeta bat errespeta distantzia. Nik uste oso jende gutxi egila metro eta erdi utzi diala txirrindulariak pasatzeko, eta erdiko marra kontinua izan arren, beste aldera pasau aldala txirrindulari dauen kasuan. Orduan ez dakotzula isunik, orduan igual nik uste hortan, kanpaina hortan apur bat indar gehiago bieko gala eta jenti informazio hori delea arrazizta. Nik lehenengo gauza, kaskoa jarrikoet, eta errepidera, berriz kaskoekin. Koloreko ropa bakotzu, zuia prest. Markel, mila esker, eta ondo jonda hila dena. Plazer bat, eskerrik asko. Bai, zuri. Hora, ondo. Bale, ba. Venga, arte, aio. Aio. Zeinen jatorra txantxikua. Oparia eta guzti eman zidan, ala ziurrago jateko. Eta geldialdi hau eginda, berriro ere martxan.